hemen gertatu dena deskoordinazio bat baino gehiago da, eh? Pandemia deskontrolatuta baldin badago, gobernu honen kudeaketa guztiz deskontrolatuta dago. Txertaketa kanpainarena izan da isla Jaurlaritzaren kudeaketa zein izan den pandemia osoan. Kaskarra, planifikazioari gabe. Begira, guk hasieran sinistu egin genizun, esan zenigunean, esan ikitala ezer. Pentsatzen genuen, Madriletik etorriko zirenean, ja, irizpideak txertoak, zuek etorriko zinetela ona, plangintza aurkeztuko zenutela, publiko egingo zenutela, irizpideak jakingo genituela, egutegia, eta ez. Ez ebez, ez instruziorik, ez zehaztapenik, ez ezer. Eta hori da, eta hemen zuzara arduraduna. Eta hemen etorri zara, ez duzu inolako damurik azaldu, dena ontzat eman duzu, ardura guztiak, ezietako arduradunengan utzi dituzu, eta noski batzuk ardurak dituzte. Eta ardura dituztenak, asumitu behar dituzte. Eta batzu ja asumitu dituzte, bueno, bentsat, fuera daude, maiz, eta zabaz, kanpo daude. Baina zure ardurak, zuk ere ardurak dituzu, zeren hemen, ez da nahikoa esatea amorrua, mina, azerrea, hemen ardurak asumitu behar dira. Eta zuek hemen ardura batzuk dituzue. Eta gertatu dena oso larria da, Txertoa balore handiko ondasuna da. Gogoratzen duzue, txertoa nola iritsi zen? Nola iritsi zen era Osakidetzara? Eskoltatuta, ertzainekin. Gero, txertoa utzi zen Osakidetzaren eskuetan? Eta zer gertatu da? Non daude lapurrak? Zer gertatzen ari da? Eta oso ondo iruditzen zaigu txertoa eskoltatuta etortzea. Ze balio handiko ondasuna da momentu honetan. Baina gero Osakidetzan zer gertatzen ari da txertoekin. Eta hemen, izugarrizko garrantzia dauka ahulenak, COVIDarekin lehen lerroan daudenei, ahalik eta babesik handiena ematea, ahalik eta azkarren txertatzea. Ekimen kolektiboa da. Atzo Urkullu jaunak esan zuen, ez da ni, da gu. Baina zuek printzipio guztiak apurtzea baimendu duzue. Zuek ezartzen dituzue, ezarri duzue impunitate eremu hori. Eta zuek albidetzen duzue impunitate eremu hori. Eta beraz, hor erantzunkizun bat daukazue. Txertaketa kanpainan inoiz baino gehiago garrantzitsua da. Goi karguak, Osakidetzako arduradunak eredu izatea, eredua ematea, konfidantza ematea. Eta orain, ze konfidantza emango die? Zailburu honek herritarre. Ze konfidantza emango die? Ze sinisgarritasun daukazu? Zeren esan duzu, nik deskoordinazioaren ardurak asumitzen ditu, baina barkatu. Hemen deskoordinazio bat, baino gehiago dago. Eta hemen zer gertatu da? Ba, gertatu dana bien bitartean, txertoa hartu behar izan, ja dagoeneko hartua izan behar zutenak ez dutela hartu. Eta herritarrak oraindik ere txertoa hartu gabe daudela. Eta besteak beste guzti hori zuen gestioagatik. Zagardu jandera, zure gestioagatik.